Zuen historia zein zen zan? Historia, Kobetatik nora joan zinen, kobetatik nora? Kobetatik, bueno, kobetatik baserri, behia batxu hau, Bilbora hu, Bilbora, da gero Bilbonen ginoan... Hemendik Mañariti zuzenien Bilboraino, Durangon trena hartu eta Bilboa inkunzu, aiketa mantxeko zen da. Noz joan ziren aiketa malen? Aiketa mantzua zen gu baino hilebi ero lehen hau kunzua zen da. Gu pasetara, aiketea drama magaz. Gero honek rebeldi egonantzako zertu zireneako, orduen kube launeba rebok Bilbora. Bilbora egonantzak Belostigaia, número 3. Han gure hemen iseko, nire amamen aiztie, den die, konfiteritze dukian. Belostigaia número 3, Gorrentxo. Konfiteria Gorrentxo. Gorrentxo zuan, zera, Gorrentxo da gero mama Bilbao. Da ara jungentxo, ara dukian, euren den ganien, euren bizimuru, eta gero etxeia euren azuan. Hiru erotxean lau pixukoa, da gu azkenengo pixure, ara, gumentxo zen, aiketa ama, han. Da Bilbora nien, han egin zen guk, hile bi ero egin zen. Da Bilbon akorduen txekoat, Belostikailetik, zelan da, San Antonoko elizpera, ara gute bentsuazen, horretan dago. Horren eskolaik eta bat. Umia zinen. Da handik ebatxera hanik egitxozen mutada. Da gero etorri zuan zera, gobernu baskotik etorri zuan refugietuko zera. Bilbon bombardeaketarik ikusi zen? Bilbon bombardearik eta gogoendeko? Bilboko bombardeuetan gu joiten gintxozen Plaza Barria, plazia. Bai. Belostikailegatik, kamino generala pasau, da refugizioa. Osa, gogoendeko zuzego zera. Hori bai, refugizioa zelan joiten gintxezan da bai, hori bai. Baina bomba eta holan gorik ez. Nabi izaten 37, Bai. Guketxo, bomba kontu iketetxo. Baina gero, Bilbon ingin zen guk txekeatik ebiela, hiru ingin zen. 37 gugentxo zen. 31 de mayo, del año 37. Gugentxo zen. Durangoko eta Gernikako pasau eta gero. Bai, hori Duruko magatu dala eta horiako. Bilbo jausteko zeuela, ja. Karo, Bilboko justako, bai. Da, karo, gugu gugentxo zen barkue Habana. Portugaleten sartu gintxo zen. Lau Nebarreba. Arrebien duzizena, da iruguti gugentxo zen. Da, barkuen gugentxo zen, zeheraino. Frantzian, txekia, biharri zen eron margentzen. Baina gero, Kabretonera. Kabretonen egun zen barakoi batzuk. Da Kabretonena jungintxo zen gute kuadrilia, Gogoendeko zuz beste izen batzu zuekin joan zirenak? Gauketxoaz ba, gero Belgikan eta lau gungintxo zen, alkarrak. Bueno, Kabretonen ongitxo zen, orduen han ezetute Kabretoneko, baina gero Belgikara junginen. Ze Kabretonen ongitxo zen, nik etxak baina igual berrauta magero. Ze gut beste gitxeko eta kordik, arramostan zelan joeten ginen danok nabe handi batera. Eta ugize esaten jabian, frantzisak ugize honena. Katiluen sartzuan ugize eta katilu txik ukin joan. Joda, isak ordu ezekoa.